Hemen euskarik garbintxun esatzen gara batean, Tolosan zala. Hoi haitu zen dugu. Politxenare bai, garbina, garbigua bai. Ni tokatu izan du naiz, kolegionion due, da Markinakoak ebazien, Azpeitiarrare bai, Oñatiarrake bai, da, mai baten tokatu geha, lau, da, lau euskaldunek, da alkarre zein enten ditu. Oñatiarrak, Markinakoak, Azpeitiarra, Azpeitiarra gehiena nahi intzen ziren, garbina non bat joan, baina beste, Bizkitarren komei jaino zuk. Zau zuen historie. Bizkitarren jaren, ari zanen enten zu. Zan egon. Izan izan erdea zabe, zer nahi du horrek. Eta erdea zer zegin. Kapable zira Nafarroko konjintzeko, Azparneko konjintzeko. Eta horkoare bai. Horkoare bai, salbu, Bizkaia. Eta Alaba, Vitoria. La región. ¿Suberua? Ah, no. ¿Suberua era...? ¿Es? ¿Esto? Sí. Se me desbaño. Es... No. Guk... Sostan ezeko dugu egitezen marrima, euskera. Baina, erdila baino, gaito, gu euskerak, lehen gozaron euskerak, erdilako gauza ditu. Pelota. Eso te doy, bueno, pelota, herdera. Kafia, herdera. Arkaita, o te nolan, kafia, euskeraz. Hola. Danolaxe, gu euskera narraspat. Orduan, dana erdi herderaz, orduan leio, ezan, entanea. Eta kutxilloa, eta gauza, bueno, gauza danak, hola, erdi herderaz, eta erdi... Poto benian kanpaia paserera, elixara, errubuzora. Hemen datu zei bartarrak, bentania eta kabailu eta. Eketxez. Hene, da zer, zer da gaba horrek zaten itzan. Ez kitak jura berbeta. Hene ban jakin gehi, gero jakin itzuan, gerrati bultetorri nitzan nian ezazte zen. Gizdurra badare gizaba da, zaztan. Peuke izan konversazioa eta, ba zer, ba, hausetu ez eskue. Estan berbetan, da zerian da. Egitzen da bai, eure esaten dabe ba. Oazitxe kafetea izara eta... Muda zu, haber, kafeteko leitxe kalientea. Erretara duzkaz ez da hori? Eurak hori kostumbria, dugu, kabailua, hartaz isak, bentania, txarto. Eurak, teoriari zelan ezaketze, portali ez da. Eskueraz da, laherderaz da hori. Amediaz. Dugu pasilloari karrejua beri. Are pasilloa. Hor ba. Ondo dakixenan undare ba.